Garilanien Jatxuarrak sprintean irabazi du ezorbazken bigarren etapa igande untan Kanbon. 2008an Romain Sicard azpandarrak etapa bertsua irabazi zuenetik, lehen aldia da lapurtar bat garaile dela. Toujours important de venir ici pour moi et c'était mon rêve aussi de gagner l'Essor Basque en tant que jeune basque. Bretagnan eta Dijonen dabil orain, mainan euskal herritar gisa munta ondikoa zaio etxean irabaztea. Ametsa bete du pozik. Super, ouais. Igande untan, 180 kilometra, Zuraide eta Kanbo artean, Larresoro, Uztaritze eta Espeletan barna, hirugarren tokian, Aimar Etxeberria 20 urteko irundarra sailkatu da. Oso pozik gaur nola joan den eguna, atera gara eta, bueno, iesaldia ikusten genuen aukerak izaten gengo zituztera iristeko, eta hartu gara, sartu gara iesaldian, hasieran talde handi bat izan gara, nindartxu nengoen eta igoeretan erasoak joditut taldea txikia utzi arte. Eta gero, bosko talde batean iritsi gara esprinera eta, bueno, irugarren postu lortu dut. Irugarrena, pozik egoteko modukoa? Bai, pozik urte hasiera ona izan da, ere nahi ditut eskertu, euskal selekzioari eman digun aukera gaur korritzeko eta taldekide guztiei dena eman dutela nire postua lortzeko ere. Hemen azken kilometroan ez dakit garaipena ikusi duzu eskura edo? Bueno, banekien aukerak nituela, baino ere hankak nituen oso indar gutxikin eta banekin bueno, podium bat lortzea ongo gontzelako. Kategori honetan nire lehenengo urratsak eta egia esan karrera oso bizkorra izan da. Lasterketa honetan aurren egotea oso garrantzitsua da gure selekzioaren zat, Esor Basque izena duke eta gu euskalduna geha. Eta, bueno, lortu dugu emaitza txukun bat, bai aurreko eskapatuakin, bai pelotoin bastante aurren sartu geha. Zer berezi dauka Esor Basquek eta gaurko etapa honek, igande honetako etapak, malda asko eta... Bai, nik nota udetena izan da ritmoa biziki gogorra. Azkenen hemengo jendea asko ibiltzea, ritmoa oso azkarra da eta ni ez nago bituta juvenil kategoritik nator eta lasterketa modua diferentea. Demoraldiari hasiera ematen dio eta azkenean neguan asko entrenatzen dugu lasterketetan ondo ibiltzeko, orduan da demoraldi hasteko eta sentsazioak harteko. Eta bide bazterrean ikusleak pozik nola ez. Semea ibiltzen da Eulenen hasi da, Zarauzko ekipoan hasi da, eta orduan nola datorren unza korritzen namen dan, ikustera, ikustera, animatzea, bai. Eta Semea ikusi ahal izan duzu hemen? Bai, hemen bai, oain goz, bai. Urrungoan ez dakit, baina oain goz, bai. 5, 4, 3, 2, 1, 4, 0. Esor Basken 99. edizioa, kasik 200 txirrindulari, hegoaldeko bortz talde, bi etapa egin eta orain den-denek gogoan dituzte helduden asteburuan barnekaldean jokatuko diren hiru etapak. Là on verra les grimpeurs. Saint-Palais, le Tour de Basse-Navarre, il y a trois cols. C'est l'étape reine des cols, on va dire. Avec Oskish, ensuite on enchaîne Gamia, et on va chercher après Iparlatze. Baxen Afarroa eta Siberuan barna, Oskaxe, Gamia eta Iparlatze lepoak upatu beharko dituzte, jakinez Gamiak 8-10 desnibela duela. Etapa ikusgarriak beraz, bazter paregabeetan, Esor Basque urteko lehen lehia, prestaketa egokia gazteentzat denboraldia hasteko.